Arrasate, zeruaren eta lurraren artean. Nortasun dinamikoa eta bokazio unibertsala. Ibilbide historiko emankorra, gainera, mitologia eta intzinako kontairez josia. Herritar jantziak eta ekintzaileak. Paisaia eta herria bera ditu oso erakargarriak. Arrasaten, pertsonak eta haien ekintzak. Munduan bakarrak diren ekimenak ditugu, pertsonek pertsonentzat egindakoak. Baina baita mendiak, kaleak, zuhaitzak ere. Era berean, jaia, kolorea eta alaitasuna da. Ura eta berdea, euria eta eguzkia, bizitzari distira emateko. Lehengo eta oraingo arkitektura gure gozamenerako. Europako hizkuntzarik zaharrenaren lurraldea. Arrasaten paseatu egin daiteke, musika entzun edo sozietatean lagunekin bazkari bat egin. Ilusioa, esfortzua eta irudimena, etorkizuneko etzenatokia marrazteko. Arrasate, ikuspegi atsegina eta harrigarria.